Liburu bat izango dugu jarraian izpide, Suak erreko ezpalu, hain zuzen ere Eneko Barberenaren azken eleberria. Tira, bihar egingo du aurkezpena herrian, Arrasaten eskatu diogu aurretik, hemen Debagoiena saiora etortzeko, eta hemen dugu, ongi etorri Eneko, eta eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Larraitz. Tira, gaur goizean esan duzu Arrasate irratian, ustuketa lan handia izan dela, jakin min pixkat ere baduzula, irakurleek nola hartuko ote duten zure eleberria, zer duzu gustukoago, idazten jardutea edo orain datorren promozio lan hau? Duda barik idaztea. Bai, Promozio lana da zerbait azkenean zorretan nagoena lanarekiko, eta baita hilbeltza beka antolatzen duen elkartarekiko eta baita argitaletxerekiko, ez? Baina azkenean idazta oso lan aberatsa da, netzako afizioa da eta plazerretik egiten dudan zerbait, nahiz askotan burua uste makina bat eman. Baina gero promozioak, dakar nolabait, zu ja kontrolatzen ez duzun eskenatoki batera zoaz, nun ja kasetariak, irakurleak, beste pertsona batzuk ere sartzen zarete tartean, eta horrek beti sortzen du sabelean horrelako klima batzuk bai. Tira, duela 2 urte jaso zenuen hilbeltza beka, novela hau idazteko, zelakoak izan dira 2 urte hauek denetarik egon dela ere badakegu sorkuntza prozesu honetan ez da Eneko? Bai, izan dira kontrasana badirudi ere polita eta gogorra izan da fasea. Izan da polita, mordo bat ikasi dut, mordo bat irakurri dut, jende asko ezagutzeko aukera eman dit. Eta gogorra, askotan naiz pertsona bat bidea nahiko erraz topatzen duena, eta horiengo honetan kosta egin zait. Eta buelta asko eman dizkio bai protagonistari, kokatzeko espazioari. Eta, bai, zerdi batzuk egin da gero, emaitza eskutan, pozik. Emaitza eskuetan dugu bai, novela beltza da, Suak erreko ezpalu liburu hau, eta Aezkoan kokatua, zuk ondo ezagutzen duzun leku batean, spoilerrik egin gabe, konta iguzun orden Ainhoa eta zertan dabilen Aezkoan? Bai, Aezkoan gertatzen da sute bat, mendiko sute bat, eta hiltzen dira 3 mendizale. Eta seguruetxe batek bialtzen du Ainhoa Sanz, izeneko peritu arsatearra, sute ikertzera, besteak beste nahi dutelako jakinea akusatuak dauden 2 artzainak errudun diren, ez? Eta Ainhoa bidean, jungo da topatzen eskualdeko hainbat pertsona, hainbat egoera, hainbat interes, jungo da tramilatzen, eta, amaieran egongo da horrelako katarsi moduko bat, ezin dudana orain esan jakina, baina, bentsat irakurleek momentuz esan didaten novelak engantzatu dituela eta horrekin pozik. Tira, novela beltza genero oso berezia da berez, nola biltzara personaiak sortzeko, zure gertukoa edo ezaguna duzuna Aezkoa horretan mugitzeko? Lehenengo eta behin, Ainhoa hobeto karakterizatzeko elkarrezketatu nuen benetako peritu bat, berak emazizkidean pistak, eta baita elkarrezketatu dut artzain bat, baita zultzaile bat ere, eta egon nintzen behin Iruñako zultzaileen parkea ezagutzen, eta oso netzako plazarra handia izan zen. Eta gero, handik eta hemendik, azkenean erreferentzia sinematografikoak hartuta, erreferentzia literarioak, norbere ezaugarriren bat gehitu koktelera hortan, eta hortik irten da Ainhoa, pertsonaia burujabea dena, eta horrek eman dit Ainhoaren bidez historia kontatzeko aukera. Eta Aezkoa ezagutzen dut egin batean, familia hangoa dudalako, baina sortu dut herri bat ere zerotik, deitzen dela Nabala, eta horre ere egin dut lan bat karakterizatzeko eta baita Nabalari ezaugarri batzuk emateko. Gustatu zaizu genero hau? Gustatu zait, nerabetan dexent irakurri nuen, etxean ama irakurzela delako eta bazeuden Agatha Christieren liburuetatik hasita beste hainbat. Urte batzutan izan dute apartatua eta orain berriz hasi naiz irakurtzen azken urteetan, bai euskeraz, bai gaztelaniaz obrak eta bai gustukoa dut. Sortzeko ere bai? Sortzeko ere bai, nolabait zentratzen zaitu gertatzen den horretan, ez?
eta baditu bere kanonak, eta ezin zara nik badut batzutan joera bat digresiorako, eta hausnarketa ez, hor junbazara nolabait harira, akzioa egon behar da, nolabait protagonistak izan behar dira ambivalente xamarrak, orduan, horrek aukera bat eman dit eta generoekin gustora bai. Tira, eta genero berri batean sartzen zarenean nola testeatzen duzu, ondo nabil, ez nabil, hor izango zenituen testeadoreak edo? Bai, hautatu nituen nire inguruan pertsona batzuk nolabait fusible lana egingo zidatenak, ez? Bai, zenide bat, thriller irakurle amorratua, nolabait ea berarentzat akzio nahikoa bazegoen, beharkotu zukeen gehiago egon, baita asko ondo ezagutzen duten parea pertsonare, ikusteko hango begiradatik nola ikusten zen baiara, eta gero baita nire hurbileko konfiantza asko irakurleak zintzo esaten didatenak ea zerbaitek funtzionatzen duen edo ez. Eta hasieratik funtzionatu dueneko edo zuzenketak egin behar izan dituzu? Ez dakit kontatu aldiren egin ditudan zuzenketak, ez dakit milioitik gora izango ziren ziur. Bai, lagundu dit jendearen ekarpenak, editorearen presioak, nolabait bai trama hobetzeko, edo sobera zeuden gauza kentzeko, edo eta elementu berriak gehitzeko, edo eta esateko jo begiraneko emakume batek ez zuken horrela jokatuko. Orduan hori hartzen duzu kontutan, eta aldatzen duzu, eta gero baita hizkuntza aldetik ere, ez eta hainbat aldiz errepasatu, beti daude akatsak eta horiek onartu, eta inkorporatzea izan da nire ardura. Tira, Hilbeltza beka aipatu dugu, Hilbeltza elkarteak, Txalaparta argitaletxeak eta Baztan udalak ematen duen beka da. Zenbateraino izan da bultzada liburu hau idatzi ahal izateko? Alde batetik bultzada izan da hasieratik, nire ideia ontzat eman zutelako, nolabaite balekotzat, bazegoela hor historia bat garatzeko adina material, bestetik arlo ekonomikoa dago, eta beti da laguntza hori, eta gero hirugarrenik bai liburu argitaratuko dela jakiteak eta argitaletxe solvente batean, eta gero promozioan ere igerri dut eragina, hau da, Hilbeltzakoek lana egina dute, beraien astea ezagutzera emateko orduan, eta haien arrimoan, bani ere harinez iristen, hainbat eta hainbat mediotara, eta horrek ematen dit aukera libura ezagutzera emateko. Beraz, aurkezpenak ere ohikoak baino gehiago izango dira, ze gora ekarriko dugu, bihar izango zarela kulturateko Jokin Zaitegi gelan 6:30, oker ez baldin banago, baino etorriko dira gehiago edo egin dituzu gehiago? Printzipio, solan nobedade fuerte izango da gaurre bastanen egingo dudan hori, hor irakurleak bereiek jada novela irakurri dute, orduan bereien iritzia jasoko dut. Arrasatekoa, imaginatzen dut aeskoan ere zerbait egingo dugula. Eta zentzu hortan, orain artean baino aurkezpen gehiago bai, eta gero hortik aurrera, etorriko diren guztiak etorriko badira, ongi etorrak izango dira. Baztanen unduzu, Elizondoan gaur? Arizkunen daukat aurkezpena. Oso ondo, Tira, eta esango zenuke boladan, modan dagoela novela beltza gaur-gaurkoz? Oñatin behintza bai, ez? Behintzate ala ematen du ikusita Ibon Martinek zenbat jende eraman zuen Santanara, ez? Bai, euskeraz esango nuke baietz. Badirela argitaletxeak apustu egin dutenak generoaren alde, igelak hasieratik, baina baita Txalapartak, Ereinek, eta baita gaztelaniaz ere egon da olako boom bat, edo behintzat horien dela urte batzuk egon zen, asko gainera Euskal Herrian kokatuta daude, aipatu dudan Ibon Martin, Dolores Redondo, eta gero beste hainbat. Orduan bai, gainera esango nuke irakurle fidela dela, novela beltzarena, eta ez diet galdetu, baina egin bihar galdetuko diet Arrasateko bibliotekako lagunei, ean zenbate mailegu egiten diren, ze hori izango litzateke beste
adierazle on bat. Datua izango dute zalantzari gabe. Azkenengo galdera ja biharko aurkezpenera bideratua, arizkuneraino ez ditugu bidaliko Debagoiendarrak, aukera izango dute eta Arrasaten bertan zu entzuteko. Oker ez banago, Jokin Labaien izango duzu, gidari, eta hortxe jasoko dituzu ere, herrikiden lehenengo galderak edo gogoetak edo ekarpenak, ez da? Hori da, bai, Jokinekin egingo duen elkarrizketa moduko bat izango da, eta gero irekiko da tarte, imaginatzen dut, irakurleak egoten badira honezkero, beraien galderak, beraien komentarioak egiteko, espero dut zerbait goixoa izango dela, azken finean etxean gaude, eta ongietorrak izango dira bai kritikak, ekarpenak, denak. Azkenean niretzako 2 urtez buruan izan duen historia bat jenderekin konpartitzea badu baita ere bere balioa eta hori aitortu behar zaio. Eneko Barberena, zorionak, guk ere irakurriko dugu liburua hasita gaude, baina ez dugu bukatu, hortxe gabiltza, tira ba. Mila esker bisitarengatik eta nahi duzun erarte. Eskerrik asko zuei.